Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, iritsi da ostirala, atzean utzi dugu astea eta atzean utzi dugu hego haizea, berriro ere, hotza. Zinema areto batean goxo egoteko eguna proposa da. Edo etxean bertan, mantatxoarekin tapatuta, Netflix and Chill. Bueno, Iana, Netflix and Chill beste gauza bada, Baina zinemarena gustatu zaitu, bereziki gaur krispeten mundu eguna delako. Eta non jaten dira krispetak? Ba zineman. Zer da Cinema and Chill? Cinema and Chill ez, Netflix and Chill. Netflix and Chill barkatu? Netflix and Chill da tuku. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it true? Ba, zinema aipatuta goazen Hollywoodera. Ezagutzen duzue 6 graduko banantzearen teoria? Bai, hipotesi horrek dio edozein pertsona munduko beste edozein pertsonarekin konektatuta egon daitekela, 5 bitartekari baino gehiago ez dituen ezagunen kate baten bidez. Teoria 1930ean proposatu zuen Frigyes Karinzi hungariar idazleak, Change izeneko ipuin batean. Ideia horren arabera, pertsona bakoitzak bataz beste 100 pertsona inguru ezagutzen ditu. Lagunen, seniden eta lankideen artean edo eskolan. Gertuko lagun edo ezagun horietako bakoitza beste 100 pertsonarekin harremanetan jartzen bada, edozein pertsonak mezu bat bidali eta 10.000 pertsonarengana iritsi daiteke. Bueno, ze jolastuko gara? Beiranik 2 izen botako dizkizuet, bai? Gaurko 2 efemeride eta ea biak elkartzea lortzen duzuen. Ui, azterketa. Nik badoan eskuak poltsiko eta zure Badoa lehenengoa, Dolly Parton. Estatu Batuar kantaria eta antzezlea, country musikaren historiako kantari honenetako bat. Gaurko egunez jaio zen Dolly Tennesseen. 5 hamarkada baino gehiago darama Dollyk txaloak jasotzen. Bereziki, 1970 eta 1980ko hamarkadetako lanengatik eta ahots bereziagatik. Horregatik da, countryaren erregina. Ai, Dolly, artista puska. Artista eta ekintzaia, 2020an $1.000.000 eman zituen doaitzan COVID-aren aurkako txertoa garatzeko. Ba, zorionak, Dolly, 78 urtetxo jarrai ezala kantuan. Oh, it hurts to know you cheated and it hurts to know you lied. But it hurts me even worse to know you never even tried. I packed my suitcase full of heartaches, heading for the train depot. And I bought a one-way ticket on the train they call Blue Smoke. I left the station straight up midnight. Tira, Oiana, baina ez diguzu esan zinekin egin behar dugun lotura Dolly eta... Txirrita, gaurko egunez 1926an irabazi zuelako Txirritak bertsolari txapelketa nagusiaren 2. edizioaren finala, hortxe. Oiana, pixkatzaia iruditzen zait Dolly Parton eta Txirrita lotzea, baina tira saiatuko gara. Hori bai, lotzen badugu badakizu, kroketak zure kontu. Az gaitezengo Juri, lehenengo lotura. Bale, lehenengo lotura... Dolly Partonetik Janis Joplinera. 2005an Dolly Partonek Those Were the Days disko argitaratu zen. Albuma 60ko eta 70ko hamarkadetako folk eta pop abestien bertsio bilduma bada, bluegrass estiloan interpretatutakoa. Disko horren parte da Me and Bobby McGee abestia. Was easy now when he sang the blues. You know, feeling good was good enough for me. Good enough for me and my Bobby, yeah. Eta gaurko egunez jaio zen Janis Joplin, Ameriketako estatu batuetako rock and roll eta blues abeslaria, 60ko hamarkadako kontrakulturaren simboloetakoa eta rockaren historian izartzat hartzen den lehenengo emakumea. Osondo, Dolly Parton eta Janis lotuta. Biak gaurko egunez jaioa gainera. Baina ez ahaztu Txirritaraino iritsi behar duzuela eta Txirritak ez zuen bluesa abesten. Bueno, ez, baina oraindik 4 gradu falta zaizkigu, gerturatzen joango gara. Bai, 4 gradu oraintxe egiten ditu hemen txekalean. Venga, adibidez.
Adibidez, Janis Joplin, eta Uxu Alberdi. Alberdik Janis Joplin liburu argitaratu zuen 2017an, beraz, listo, hortxe dago lotura. Zelaian kanpina, lagunen kantu hotxa eta kriskitina. Lozako berean bi, sartuko bagina. Kilkerre poza zer den eskuta bezina. Uxu Alberdirekin Euskal Herrian kokatu gara, txirritatik gertu, bagoaz. Uxu Alberdi dakizun bezala idazla izateaz gain bertsolari ere bada. 2003an hasi zen bertso paper lehiaketak irabazten, Durangoko Julene Azpeitia izan zen lehenengoa, eta ondoren etorriko ziren 2006an Xenpelar saria eta 2008an bertsolari gazten Osinalde saria. Uxu eta txirrita biak bertsolari izateak ez du lotura bermatzen, Ai. Ez dute plazarik elkarbanatu. Uxue jaio zenerako txirrita hilik zegoen. Egon oiana, korapilloa estutzen goaz eta. Entzun zegai jarri zioten Uxueri 2008an Laudioko bertso saioan. Maialen Lujanbiorekin zegoen eta hauxe izan zen gaia. Bueno, Maialen, zu izango zara, Maialen Lujanbio, zu izango zara Jose Manuel Lujanbio, txirrita. Txirrita, oindala 84 urte hil zan, bertsolari handia, eta gaur Laudion biztu da. Laudion biztu da txirrita, eta horra hasi da, ara eta ona, tabernak itxita, zagarrotegirik ez, holan, azkenean jo duzu Aldai plazara eta zeozer familiarra topatu duzu, bertsoak. Oholtza baten gainean, gizonezko bi eta andrazko bi bertsotan, eta ondoan tokatu zaizun bati galdetu diozu, hau da, Uxueri, galdetu diozu, nor da hori? Ez dakizuala, hori Maialen Lujanbio da, Euskal Herriko txapelduna. Ikusten oiana iritsi gara txirritara, Jose Manuel Lujanbio Arretegi txirrita bertsolarietan bertsolariena. Bere ospeak Gipuzkoako mugak gainditu zituen eta 20. mendearen lehendabiziko erdialdean Euskal Herri osoan famatu zen. Mingain Zorrotz eta Bizkorreko bertsolaria haren ateraldi umoretsuak ez ditugu ahaztuko. Beno, lotura nahiko eskasa iruditzen zain niri, Ez daki gainditu duzuen azterketa? Ara, gure andereño, Zorrotza zara gero, bidaia ederra egin dugu ba, Doli budetik ereñozura. Hori ezin dezakete askok esan. Maitasunez piztutako kandela eder bat dirudizu, inoz izan zen ez den sua zarazu, zuaren jozu. Tira, arrazoi, bai. Bueno, baguk saioan bidaiatzen jarraituko dugu. Josu Iztuetarekin hasiko gara. 3 pausu, 3 norabide liburuaz eta abenturaz hitz egiten jarraituko dugu gaurkoan. Antxe kontatuko digu batez ere lehen pausoaren berriz aurrekoan olako kokapen orokor bat egin genuen eta oraindik xehetasun asko dauzkagu bertan murgiltzeko. Eta Esaguira haize uria erakusketa ezagutuko dugu. Iban Gorriti argazkilariaren Marokoko azken 20 urtetako erakusketa retrospektibo. Eta guk hasieran zinema aretoak aipatu ditugu leku aproposak bai, baina antzerki aretoak ere bai, eta gaurkoan ere jakina aipatuko ditugula. Astebururako agenda prestatu dugu, ostiralero bezala. Pabilloi 6ko gazte konpainia ezagutuko dugu, Omar eta Itxasoren eskutik kafe hutsa hartuko dute gurekin. Aizue, badena pres baldin badugu asteko moduan izango gara. Urtarriak 19 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Bazen behin mugikorra eskutatik kendu ez eta dantza egin ez zuen emakumea Goiuri Ezeiza Arandia, kroketari gabe zigortuta zaude. Taukat indarri. Ja, egunon. Egunon? Egunon.
Zuekin eskerrak bera txintxoago da bilen gaur, Oiana Maritorenak enbe, egunon? Egunon! Eta izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 7:06 du, urtarriak 19, goizak 10 eta 18 minutu izango ditu 10 segundu barru, gu hemen 3, laizzer gehiago izan eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz. Goizeko 10 eta 19 maite duten tartearekin heldu behar diogu gaurko saioari, baina mentxe txatean ere mezun morda daukagu, egunon gaztiak, egunon Goiuri zer moduz doa katarroa galdetzen dute hemendik, ondo egiez, haupa, zer benetan, ez dakit Spiderman zer galdetu Graduena. Eta Maialenek dio egunon, Inigo eta Oiana koreografian 10 Goiuri zer gertatzen da, ostirala dela, dio indiokerrek. Zinda zure maite dut, Oiana? Egia esan, prestatu gaben, entorren etxeko lanak esan diazu txintxon enterla, baina bai, badaukat. Simplea izango da, gaur Donostiaguna da. Bueno, San Sebastian eguna. Bueno, gaur bezpera, ez? Bai, eta niri eguna, egia da ni oso danborradan ateratzekoa eta enaiz asko izan, atera naiz jotzen eta bar, eta oso ondo pasatu izan dut, baina egia da nik bizi detela asko plaza berrian dagoen giroa, eta batez ere maite dut, 20 gauean, banderaren jetxieran, euskara plaza horretan nola entzuten den. Eta martxa beraren abestia euskaraz izatea ordun. Hor sortzen den euskal giroa Donostian askotan agian sentitzen ez duguna, euskara hitz egiten den, ez den hitz egiten, baina 20 gauean euskaraz plaza hori saltoka eta entzun eta sentitzea izugarri gustatzen zait eta sentitzen naiz oso hunkitua. Hemen Spidermanderrek esan du Netflix and Chillen gatik esaten dut. Spidermander, Netflix and Chill, bai. Netflix and Chill. Nola esan du Goiurik? Taka. Tuku. Ez da berdina? Ez da berdina, tuku. Baina nola da, barkatu, enik ingoet hemen pixkatola xarraren papera, jakingo ez dakinaren papera. Zerra tuku? Ez, zuke idazten diozun horbait, ez dizu, badago Netflixen oraintxe serie bat ola puri-purian dagoena, eta nahi baduzu nire etxean lasai de chill ikusiko dugu Netflixen zerbait krispeta batzuk jaten. Hori da. Eta bukatzen duzu tuku. Bukatzen duzu, ez, eta hasi eta bukatu. Intentzio ez da inoiz. Telesaia piztu ere ez da egiten. Igual ez daukazu telebistarik. Igual ez daukazu. Hau, oso chill ez da, Oda, lehenengo minutuan, danba. Bueno, a ver, izan daiteke bigarrenean, hirugarrenean, Jesus, kaixo eta bimusio eta gozoiek. Ez da, ez kafe ez infusio bat eskaintzen. Ez. Bueno, ez da gitzein den Netflix and Chillen protokoloa, ez dizu inork debekatzen kafea do infusioa eskaintzea. Vale, ez hau aztertu egin behar da. Ez osea... Noizbait proposatzen baiz, jakiteko zer. Norbaitek proposatzen dizu begira, hotz dago kalean, hotz egiten du gaur temperaturak, elkarrik usiko dugu, eta bueno, Netflix and Chill pixka bat. Ez joan, pentsatuaz, ikusi nahi dut, Lupin telesaiaren azken denbora. Zu Googleen jartzen ez, Netflix telesaia gomendaz geizkia zu, tola, eta ez. Vale, eta gero beste galdera badaukat. Netflix and Chillek, Netflixekin izan behar du. Alegia, HBO and Chillek balio du, edo Filmin and Chillek balio du. Ez que kontzeptua Netflix and Chill da. Netflix and Chill da, ados. Baina, beste gauza garbi geratu zait. Ez da beharrezkoa Netflix izatea. Ez. Ez da kontzeptua. Hori, zuk Disney Plus bali badaukazu,
ala ere erabili dezakezu. Disney Plusekin tukutuku beharren plus egiten duzu. Oi, ama. Maialen Teiabeik esan du, nire maite duta kafetegi berri polit bat topatzea. Kaferik ez hartzeko, baina tira. Hori esan behar nuen, Maialenek ez du kaferik hartzen, Oiana eta Goiurik hartzen ez duten bezala. Baina zuek ere maite dituzue kafetegi berriak ola politia balin badira. Bai, egia esan bai, politia, bai. Sentsazio politia sortze dute, eta gaina tea eta beste zerbait ere hartu daiteke, beti, ez? Kafea. Bizkotxo bat jan, adibidez. Adibidez. Hain naiz pentsatzen, kaferik gabeko kafea ere badela tukutuku plan pixkat, ez? Egan noiz gatzean kafe bat hartzeko baten atzean ere egon daitekela. Bueno, ez. Kafe hartu daiteke soi kafea. Baina... Igual kafeina eta chill, igual... Kafeina eta chill? Bai. Zuk esaten badiozu norbaitik, kafe bat hartzera joango gara horrek ez dauka azpitekstu sexualik. Lehenengo kolpetan bali bada bai, ez? Kafeina eta chill? Zuk ezagutu duzu larumat gauean Parranan goizeko 5 elorriko atarian norbait, eta horrengo goizean Instagramen agregatu duzu, eta esan diozu, ze igande geldo eta motela dagoen, ez? Geratuko gara kafe bat hartzeko, hor tukutuku dago, ez? Bai. Pixkat batzutan bai. Bueno, ez dakit, ez du zertan. Inigo gure gonbidatu guzti esaten die. Baina bigarrena, hirugarrena. Baina ez ditute larumat gauean Parrandan ezagutute igande arratsaldean ez diet idazten. Ez hori da. Bueno, ez dakit. Auskalo. Maialen ez dio, tukutukua edo zerren atzean dago, intentzio kontua da. Beraz, Netflix and chill asko daude. Antza. Bestela esan bigarren kafea hartuko dugu. Baina hori lehenengo zitaren ostean esango da, ez? Lehenengo tukutuko eta gero bigarren kafea etor daiteke. Bueno, oso politia da, norbaitekin kaferik hartu gabe, esatea, hartuko dugu bigarren kafe bat, ja intentzioa daukazulako, ja gustatuko litzaizukelako pertsona horrekin, bat baino gehiago. Edo intentzia daukazulako pertsona horrekin oheratzekoa eta orduan badakizuko saldu egin behar duzula horrengo goizean elkarrekin. Eta orduan geratuko gara dagoeneko gozaltzeko. Geratuko gara arratsaleko 3etan gozaltzeko. Nola ba gozaltzeko? Gaua elkarrekin pasako dugulako. Ari naiz pentsatzen, zuk Netflix and chill bat egiteko ez duzula Netflixi behar. Baina bigarren kafea hartzeko asmoa balin baduzu, alegia horrengo goizean gozaltzeko, etxean behintzat esnea, kafea eta bizkotxo puxka beharko duzu. Bai. Oidana pentsatu dauten da. Bai. Hola, zema dakizuen, Batez. Netflix and chillean ibilitakoak, ez zuek antza. Esaten egia dela gure garria Tanotarik gabe abestuko dizut gabe. Tira, Goiuriren maite dutaren txanda da, baina hor dabil klinesan txil dabil bera. Beraz, nik botako izuen ere, nire maite duta Oianaren ostiraletako agenda, arte estenikoen agenda da. Ez dakizu, ze igande ederra oparitu zenidan aurreko astean. Bai. Eta? Zoragarria, igande osoa. Urdatari gabeko gutenak ikusten. Aipatu nen horreko ostira. Gaina, jo somentzen urbizitako ikastaroa nuela, baina juistu ja argiaren mugak aukera paregabe ematen zuela. Beran bazkaldu genuen atxaldeko lauterriak inguruan, bide batez berako jatetxe hartan jana lauterritan eman zigun neska horri, behondi izula. Eta antxe iritsi nintzen urnietara, azken sarrerak uste dut geratzen zirela, ia hortuta, eta txartelarekin ezintzen ordaindu, hau kontatu dut irratien oiana, baina baduzu entzun. Eta nik dirurik ez metalikoan, hori ohitura txarri izaten da, baina ala, bizi naiz askotan, eta antxe geratu nintzen, eta atezainak zen, bueno, zorionekoa zu, ze torria pertsona bat gonbiaben baso brantzuela, eta tori. Eta hori kontatu nuen, deiagu bat izan nuen. Oianak ez du bigarren kafea entzun, aste honetan. Eta konturatu nintzen urte batzuk atzera, ni neu antzoki baten atarian alaxen nengoela langile bezala. Eta gonbiapen bat eman niola txartelarekin eta diruri gabe zegoen pertsona bati, eta esan jo bidak armaze gauza erradan. Posatari gabeko gutunak, top. Gozatu zenuen? Asko. Asko. Ezin asko kontatu, ze oso spoiler erreseko lana da. Baina zoragarria, bai, Nerea Ariznabarreta eta Kepa Errastiren lana, atzean dagoen Gidoi lana, eszenografia oso simple eta super sugerentea dena, bai.
Gainera, gero zuk ikusi duzu, ezta? Bai. Gero kontatuko dizut, ze urnietan, arazo tekniko bat izan zuten, Bai. inorezkinen jabetu, eta arazo tekniko hori nola konpondu zuen Nerea Ariznabarretak, sari bat emateko modukoa da. Bai, Eta ez zuen teknikoki konpondu. Artez konpondu zuen. Ai, baina hola utziko noizu edo gero kontatuko didazu. Edo orain. Gero. Josuren ondoren. Bai, antenan gaude eta estela spoilerrazo da oso potola izango da. Ordunez. Arazo teknikoa eta spoilerra pare-parean dijoa. Horregatik ezin dizu kontatu. Hemen diote, Juri gaixua ezin dut ziozu etxera juten goxo. Usten diogu indioker, baina zea esango dizut. Hori joko, ez da git, itxaspeko argaitzak baino kaskagorra badan eskau. Badakizue, antzarrek esaten dute, itxaspeko argaitz horietan, itxasua trabeska datorrenean bizidoan ontziak horrek kontxe irabazteko aukera asko dituela, eta hori joko xarrek antxe ikusi nahi izaten dute hori joko trainerua nola dabilen trabeskan, izena, kuriosoa da, itxaspe. Bai? Itxasuaren ertzen den arroka batzu itxaspe ditzea ere, gauza kuriosoa da, baina ala diote, arroka horiek baino kaskagorragoa da, Juri. Ez da egia. Zein da zure maituta, Juri? Begira, nire maiteuta Maialenek eman dit, jarri du Blue Monday eta Sexy Friday, zelako arku dramatikoa. Ara, ez dut ikusi. Hoixe maiteuta, aste batek zematerako ematen den. Iepa, izue, goizeko 10:29 minutu ditugun honetan, abiatzeko moduan ere badugu gaurkoa, eta hortxe agertzen ari den Anariren binu kantares i amor izango da gaur Josu agurtzeko kantu aproposa zuen baimenarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Josu iztueta egunon, hurbildu mikrofon hortara da jartza zuela parean bestela komeriak. Zure maite dute izan ziteken Anariren kontzertu bat, badakit Anari zalea zarela? Bai, inoiz izan naiz, ez dakizkit joaten diren gehiene bezala letra guztia, baina bai, zalea naiz. Ez da gauza erraza ere Anariren letra guztia jakitea. Hau ere bada, kantu baten letrarekin beste batzuk disko oso bat egingo lukete, eta letra sakon eta luzeak ditu, eta dendenak ikastea ez da gauza arrez izaten. Ez da. Hitzak ikasi ez, baina zuen 3 pauso 3 norabide liburu zoragarri honen lehen pausoan hor ikusi zaitut, mapan kateatuta eta begira etxekolonak egiten. Ze aurrekoan aipatu bezala, kontestu pixkat eman ginen guztiari, lantaldeari inguruan zertxo bat aritu ginen, zer motibatu zuen bidaia. Lehenengo pauso horretan hasi ginen, Oslotik Nordkapera doan horretan, baina agurtzean ere esan izun Josu, xehetasun asko eta asko bidean utzi genituela, eta bide horri heldu bar geniola. Beraz, Oslotik abiatuko gara, esan da bezala 3 pauso 3 norabide, eskian, piraguan eta biziltaz egindako abentura eta bidaia zoragarri honen lehenengoan kokatuko gara. Iraupen eskiak jarrita, hor ere teknikoki izango dira, hango elurretarako egokiagoak diren ez dakit argizariak edo bestelako materialak nola egintzen duten bidaia, baina hortik abiatuko da galdera, ze badakit hotz mailaren arabera, elurraren hotz maila eta deshidratazio mailaren arabera ere ezberdina dela, behar den material edo behar den egokitzapena, eta horre hasiko zinaten pixkate burua usten. Bai, gaurko eguna proposa da, hotz egiten duela. Eguna proposa Aralarrera joan eta eskien ibiltzeko pixka bat. Baina belarriak osteko ere, arpeia sumatzen da gaur aize preskoa. Oslotik abiatu ginen, horixe geneukan, hotza, horixe behar genuen, hotza eta elurra. 2000 kilometroko zerkaldi baten elur klaso asko egon litezke, baina, gu material aldetik ez genuen aukerak eta oso berezirik egin, iraupen eskiko eskia baino zabaltxeagoak, lotura edo, fijazio edo deitze zaion hori sendoa, eta gero botak plastikozkoak, botin bazutenak, 3 hilabetetan oinetako berdinak erabiltzeko aukera ona egin behar da. Ona egin daren nahiko lan zen, gero izaten dira, o babak edo beste zozer, baina hori
zati bat da, uste badagola jende xibarita, jende xigentea, gaizki doan zenan gauzak materialari aitzakia botatzen diona, ez gehiago hoietakoak, eta hola xabitu ginen seirok, botak azken astean iritsi ziren, beraz hemen probatzeko aukera askorik gabe. Hola xe jantzinean gehienok, 3 gorriz jantzita gindua zen, eta beste 3 horiz jantzita. Arrazoiren bategatik? Ez, arropa batzuk eskaini zizkiutelako, eta gu baietz esan genuen, eta tailari begiratu genion, baino koloreari. Bada ez da gure irautza. Bezeroari putak esan zion. Beraz, ohiko diren iraupen eskiko bota, esango dugu, leunago edo biguinago horietatik urrun xamar aritu zineten, ez duk esan bezala, oso bide luzea zelako eta hotza ere oso mugako izango zelako momentu askotan eta edo zerketzuelako balioko ez diozu? Bai, pentsatu behar genuen eskiak edo eskitaulak izan behar zutela gogorrak eta harinak zaila da, sendoak, bai, lurretan, basoan, izotzetan, laku gainetan, terreno desberdinetan erabiliko genituelako eta ez geneuzkan biru eskipare. Eskipare bat bai sobran eraman genuen, repuesto bezala. Eta gero azpian fokalarruak eraman genituen, fokalarruak ez dakien batentzat, dia eskiak aurrera erristatu behar du, baino atzera ezin da joan, bezala 50 kilotik tirakagoa zela, geujungo inak atzea. Berez, sorreran, benetako fokalarruak ziren, Groenlandia itxasfoka larruak, eta horietan hilia pixka bat aurrerakoan orraztu egiten da, eta atzerakoan, ez da, hortza albitzeko zepilua bezala xe, tentetu egiten da, horrek aukera ematen du, 100 kilotik tiratzeko, nahiko efizientziarekin. Hala ere, lehenguan ez dut uste komentatu genuenik, olako zerkaldi luze batean ezin da autonomio osoan abiatu, ezin da 3 hilabetetan behar diren trasteuzekin abitu. Horregatik ingenitu nolako depositu batzuk, zerkaldiaren zate hondina Suedian da Norvegian zan, Oslo Norvegia da, eta Estocolmo da Suediako hiriburua. Baina iparraldera goazela, ez dakite entzuleak idea bat egin dezan, adibidez, hemendikan Algezirasa joango bagina, 1000 kilometro daude, baingo genituzke, iten genuen, korreoz, esan genuela, pakete bat Bilalia Arandara, beste pakete bat Madrilea, beste bat Aranjuezea, beste bat Espeña Perrosa. Hola, 10 eguneko autonomia geneukan 200 kilometroko tartera, hola. Horrek albideratzen du, zeharkaldi hau egitea, logistika horrek. Kilometro asko egintzen dituzten azpiegitura edo herrien girotik urrun, baina bidean halako mugarri horiek zeuden, ez? Eta horre, hainbat egunetan behin topatzea azpiegituratxo bat, hotzari pixka bat izkin egiteko aukeraren bat, eta aipatu dituzun kutsatxo horiek edo jana eta bestelako materialak, deposito horiek. Zian, zonar janari, odaiazpiko eta gaztatolako mapa, esan genuen argazki rollo, lagunen eskutitzak ere bai, ara elbidura ematen genien ara idazteko, tala, 1000 askorako ematen du, zer askonik egin duan bidairi luzena horixe izan da. Eta 3 egun, ez dakizunean, gaurkoan una amaituko dezun, eta biharko hasiko da gaurkoa amaitzen dezun tokian, baina hori 3 hilabetez, bada zalantza sortzen duen zerbait. Beste gauza bada, leku batetik, 80 egunetan aktibitate egitea, baina kasuntan ginoa zen gure biden data, gure autonomia osoa gainean genula. Hementxe Norvegia, Suedia eta Finlandia 3 herrialde nordikoak hartuta ezker eskubi, Norvegia, Suedia eta Finlandia. Zuek Oslotik abiatu zinaten, baino kilometro batzuk eginda hor mugat zeharkatu zenuten eta Suediatik barrenan mugatik gertu xamar, joan zinaten iparraldean, nahita ez berriz eren Norvegian sartu zinaten arte, ia ibilbidearen erdia baino gehiago Suediatik egin zenutela esango nuke, ez da Josu? Bai, Norvegia oso polita da ikusteko, kostaldeko fiordoak eta kruzerotan ikusten dian argazki horiek, eta, egia da, kostaldea oso polita da ikusteko, baina oso zaila zeharkatzeko izango litzateke itsas mailara jetxi
mendi gailugera igo, itxas mailara jetxi, hori ezinezkoa da. Ozinezkoa da gure planteamentuan. Don gukin genuen azan, Oslotik Jobik eta Lillehammer eta otikan pixka gorago, Moirana izeneko herri baten, Horroros izeneko herri baten markatu, hartu eren ja Suediara. Eta odun Suedia bada menditsua da ere, baino mendi borobil xamagadia, 1.100-1.200 metroko mendiak, ez genuen desnivel haundirik jetxten, eta ez genuen berriro desnivel haundirik igotzen. Hor badago Kunsleden izeneko zeharkaldi bat, hori izango litzateke, Kunsleden suediraz da erregen bideo Camino Real 500 kilometroko jerre bat da, Pirineotan izan liteken jerre moduko bat, eta hori segiten genuen Suediako zatirik haundienean. Genekin ere txabolak bat zeudela, tartea erriskan batzuk ere bai, bueno, hortik joatea erabaki genuen errezagoa zalako, fisikoki eta arrisku gutxiago, eta gure bidean aurrera egiteko ezin genitun leku zailenak aukeratu. Aipatu duzu 10 egunetarako autonomia zenera matela, horre lo egiteko dendak, zakuak eta hotzaren aurkako arropak, campingas modukoren bat, janaria modu oikon eramaten zenuten, ez da garai hortan liofilizatu eta deshidratatutako hauek modan zeuden, horrelakorik eraman zenuten, edo oiko janaraekin aritu dute zinaten? Hasi beharriak zian, liofilizatuak entzuna bagenuen, zeo zer baino, oduntzean, gutxi zeuden da garestia ziren. Oso garesti. Guk eramate genuen, gosaltzeko lehen esan dituzuen infusio, kafe eta galleta batzuk zenbatuak, eta hola, zenbat galleta, bakuitzean, zat. Ogia, erritatik ateratzen ginean bai, gero hori bukatzen zan, eta gero eguneroko ibilian, 2 orduero edo pike edo deitzen dioguna, hemen ere bai, eta hortxe, txokolatea, kakahuete batzuk, pasak, gazta, urdai azpikoa. Barriola bilengusuak, Iñaki eta Jose Mari jarri genitun gure razioak egiten, eta egunean 3-4 pike baldi bagenitun, 80 egunetan 300 pike zian, baino 6 lagun ginala pentsatuz, 1.800 razio txiki prestatu behar izan zituzen, gero iegu paketetan korreo bulegotara bialtzen genitunak. Kontutan hartu da ere, janaria ez da bakarrik nutrizionalki ona izatea nahikoa, guk egunean 4.000-4.500 kaloria gastatuko genituen, izan behar du ere bai gustoak errespetatzen dituena. Eta gitu urdai azpikoa, gazta, txokolatea, gustokoa dia. Bixipos pixkat behar du gorputzak ez? Eta, harrigarria da, 60 egunean ere txokolate tableta zen guztua irikitzen genuen, eta baita ere, gorrotxategi, gara hartan eman zizkigun, turroiak, gabonetan salduetzian turroiak, modu oso honean utzi zizkiguten, eta egunero jan genuen turroi puska bat, hori geroztik, eta lehenago ere ez dute eta hainbeste turroi jan. Eta ez nintzen askatu alegia. Hemendik txatean galdetu dut, joño, eta zenbat kilo material eramaten zenuten guztira, janari eta material artean? Hor, lehen uste da ipatu zurez, 50 bat kilo lera bakoitzean? Abitzen ginenean, 50 kilo. Osa, deposito bat eristen ginenean, da horrengo 10 eguneko autonomia hartzen genuenean, berez, gutxitu ezin genuen pixua, 21 kilo, zaku, esterilla, denda, sukaldeko tresnako idanak, eta gero, gehitzen geniona. Beste hainbeste janatan. Beste hainbeste. Eta gero iristen ginenean horiek 50 horiek 25 jetxita zeuden, eta berriro beste hainbeste. Zeuden, gero gure artean ere bananduta genituen lanak bakoitza zeukan, bere materiala, eta gero batek materiala, besteak grabatzeko gauzak, besteak sukaldeko tresnak, besteak amankomunadian dendak. Osa hori pixkat ondo banatuta. Zenbat denda zen zen Josu, okeres manit, 6 zinaten trabesi hartan? 3 denda genitun. Obi denda, baino dendatan oso lo gutxien genuen. Osa, guretzat denda zan baldintzarik, esango nuke, txarrena, edo zer gauzak hobetzen zuen denda bat. Izan garaje, izan txabola, izan zaharretxe, izan udaletxeko aterpe, izan, edo zer gauza. Osa, denda zan, -20-30 azken aukera, baina gutxi egin genitun, uste gogoan ditu dala egin genitunako, esan nahi du gutxi ziala. Beraz, beste edozein aukera bilatzen zenuten, baliatzen zenuten. Bai, gero bitxia da, taldean
bueno, zeuden bi gaztenak zian, Beñat Azurmendi 24 urtekin abitu zana, eta Nerea Azurmendi 23. Beñatek 24, 25 zitun, eta orain dela 2 egun topatuet eta 50 ditu. Osea, gure gaztea zanak 50 ditu. Bueno, Nereak txistua eman zuen, txistua emateko esan genion, bea Hernania gara, eta txistuarek ate asko irikizizkigun, giltza batzu baino gehiago. Ze ikastetxe batzutan, zarretxe batzutan, guk ikastetxa bisitatze genitun, da hor eskolako eskutiz batzuk, hemen jasotako batzuk eramaten genitun, da hor esaten genien ongoa ginen, nondik gentozen, zertara gentozen, eta gero, bueno, gure hizkuntzaz, gure folkloreaz hitz egiten genuenean, eta, bueno, eta badaukago hemen typical basque instrument bat, eta, bueno, odon Nereak txistua jotzezun, Beñatek dantzatzezun, eta horrekin, zarretxe baten ere loitea lortu genuen, zeitu 30 petik itezun, da atea jo genuen, eta esan genien, bueno, zer, bueno, horre zarrak entretenitu itzakegu, eta bueno, ditugu dantzan jarriko, baino, bueno, olako gauzak egiten genitun, neguan olako baldintzatan ibiltzeak, batez ere bertako jendearentzat bada jarrera on baten asera, ez, udan juten bazea. Naiz eta bizikleta zuen jende asko dabil, baina neguan, eta galdetze izutenean, Oslotik 1000 kilometrora, nondik zatozte, Oslotik, eta noa zoazte, norkapea, beste 1000 kilometro, eta non guaziate, Basque Country, North of Spain, South of France. Espanya. Baina, han euski egiten du. Zuek zertaz ardozte txoroik, honea guarea joteko desiatzen gaudenean. Bueno, esatek. Honeatik esplikatzea errezazan, ulertzea ez dakita errezada, baina esplikatzea bai. Todon hori esaten genien, bueno, gustatzi zaigula Eskandinavia, gero kontatzen genienean Norvegiarrak Euskal Herriran noiz etorri ziren, zertara Mustazeko Tolosako lantegia, horrek bazun xarma berezi. Zazu Norvegiarrei esaten bai zuk eskiatzen dezula duela 100 urte hango batzuk hemen lantegirik eraiki zutelako, eraiki dituzu ate asko. Bai. Zalantzari, Ikastolak aipatu dituzu eta eskolak Josu ez dakite garaiaren ostean edo zen momentutan eman zen samien eta euskararen artean, nik gogoan dut izan zirela gurean euskaraz bizi proiektua ezagutzen eta han hizkuntza garatzen eta ez dakite han ikastetxeekin ja horrelako lehen harremanen batzuk egintzen dituzten iparraldera heldu zinatenean edo? Bai, lehendikan ere egina genituen batzuk. Guazen dut, 89an Eibarren, antolatu zian hizkuntza gutxituen jardunaldi batzuk, eta odun, Txilarregi zena, Txepet, Kika Monarri oso gaztea zanean, Fernando Muñoz Durenek antolatu zituen. Eta guatzen ez, bertan egon nintzenean nola ezagutu nituen, berdin Zerdeña, Maroko, Katalunia, edo Hungaria, eta Sami batzuk etorri zian. Eta nek, Sami Pekaikio izeneko Sami bat etorri zan, hizkuntzalaria, hizkuntza biologoa da, baina hizkuntzarekin oso kezkatua dagoen, konprometitua dagoen persona bat, eta, guretzat eura izan zen Samiekin gure lehen kontaktua, eta eura izan da beste Samiekin, bai Norvegian, bai Suedian, gure embajadorea, ez, eta erreza gulertzen da hemendikan haien kultura eta handikan gure kultura. Guk esaten badiegu, Euskaldunak jale, Euskaldunez, euskeraz ez egiten gendun egunerokoan, seirok, hemengo erratien egoera, hemengo egunkarien baldintzak, hemengo, hor ere beste empatia bat sortzen da, eta, gu ere, zaliteke iparraldea misiona, frantzesez izintzen mintzo dena, eta hemengoa, eta bi hiru administrazio desberdinetan gaude, eta haiek ere hala daude, askotan aipatu dugu uste hemen, Norvegia, Suedia, Finlandian da Rusian bizidirela samiak. Gauza asko genituen, esango etola, jendea seduzitzeko. Eta gero, beste gauza importante bat, inoiz komentatu duguna, saiatu ginen ere espedizioan egon zitzezen emakumezkoak, eta zeuden Ane Miraiez,
taldeko zagena, 21 urte zituen odun, eta Nerea Irazusta taldeko gaztena. Don, emakumea bidaietan, baldintza zailetan, emaitza esan nuke rendimentua, resistentzia gukainak edo gehiago, mentalki, batez ere. Eta gero, bertako jendearekin harremanak izateko, apraposa, ez da berdina, ni edo Ramon Olasagasti jota bizarra zurituta zerrinda saltzea etxe baten ureske, edo Nerea eta Ane jutea. Zen guri igual, bertako, esangote, hola, lehiotik etxeko Andreak ikuste magaitu gu, igual, beldurtu ere iniziteken. Baina Nerea eta Ane juten zianean, bateak irikitzen zizkinez, eta zeite zuek hemen, eta noazoazte, eta galdera berdinak, baina pixkat beste genero ikuspegi batetik. Eta, noski ez genitun horregatik, gonbidatu Nerea eta Ane, baina bada hori viaje batean, eta berdin musulman herri batean, da berdin Hego Amerikan edo Indian, Eskandinavian gaude, segurasko emakumearen presentzia eta emakumearen boto eskubidea, antzin... Neakoen edo izan duen lurraldetakoa. Baina, hori... Hane, Mirai esaipatu duzula, berak iruze arkaldiak egin zituen gainera. Berak, arketazuk. Bai. Oso zaila zen orduan erabakia, behatziateko erabaki bat hartzea, ez? Erabakia bakarrik ez, ekonomikoki ere, ez genukan diru sagrari, besteak eszentzia eskatu da nahiko lan nintzuen, Ramon aurrenekora eta hirugarrenea juntzan, eta ero lehenguan esan genuna urak, piraguakoak bazuen faktore mugatzaile hori. Piraguan ibiltzeko itsasoan barrena norbait gonbidatzea ez da planik onena. Da plan ona, akojonatuta hiltzeko eta ipurri ez dut. Baina, baita ere disfrutatzeko, baina, nekatuta zozenean, bizikletaz o eski gainean, gelditzea da segurantzia bilatzea. Eta denda antxe montatzea ere bai. Baina piraguazoa zenean gelditzea ez da soluziona. Ezin zara gelditu, ezin duzu denda montatu. Eta itxaso txarra balima dago, bazterreratzea, hori komentatuko gorengo batean, bazterreratzea ere ez da idea ona. Oso zaila da, oso arriskutsua da. Olatua puskatzen dian lekua arriskutsuagoa da, barruan egotea baino. Hori badakizu, baino ez da erreza hori kudeatzea. Beraz, eskietan ginen eta hortxe fokalarruekin egin zenuten poliki iparralderako bide hori. Norkaperaino, lehenguan aipatzen genuen zein garrantzitsua den helmuga bat izatea horrelako bidaietan, ez? Nora jo bat edo non amaitu bat, ez da akaso irala bizikoa, baina bultzatzeko ere laguntzen du. Eta poliki egin zenuten bide hori, pentsatzen dut gero iparralderago, hotzak ere gogorrago joko zuela, edo garaian arabera ez hainbeste akaso? Ez hainbeste, zeren beti gora gindoa zen, iparran hotz gehiago egiten duela, baino gero eta beranduago iristen arginan. Urteare aurrera zijoan zuen bezalaxe. Guiritxean gora maiatzak iruan, baina Oslon batzen dut, Oslon gendela hango egunkarietan, ez genuen Norvegira zulertzen, baina -50 hori ondo ulertzen da, eta ondoan izen propio bat, eta zan Galanito, -51, cold record in Norway in the last, ez da gizema turte. Hostia, Galanito hortan 51 zeropetik. Gugortik pasako gea, kautokein ondoan da hori, pasako gea 1500 kilometro barru, bilabete barru, baina odunez da otxaila irua izango da, apirila. Bueno, egingo ditu igual 25, 20, 17, baina zemata goragoa eguna eta luzeagoa ere bai. Osea, hotza suposatzen da gerota gutxiago eta eguna gerota luzeago. Baina ez da dila luzegi izan da euraldia epelegia, zen bestela hori ere arazo da. Ta izan genituen 50 kilometro elurri gabekoak, eta hor olako tramankulua montatu genuen kurpitxar batzukin, errepidean aurrera egiteko. Osea, kasuotan, guretzat, epela zerotik orako temperatura arazo izan zen. Udaberri heltzean bai, baina abiatu ostean hotza gogoz pasatzeko egunak ere izango ziren, Josu? Bueno, mentalizatzea juna aurretik jakitean norazoa zen, eta askotan esateguna, norazoa zen, noiz hori ere bai, baina batez ere norekin zoa zen.
oso zaila da talde batean, oso zaila eta deserosoa da, eta talde kideren bat beti kejatzen bali badago. Zuk aukeratu zuen leku batean kejatzen nahi bali mazea, obedezu etxean geratzea. Zorrek aukeratu baitezu, eta badakizu otzegingo duela, eta badakizu pulkatik tiraka jutako horra dela, eta hankatan igual babakateako zizkitzula, edo bizkarreko mina, edo ez dezula nahi aina jango, edo ez dezula igual ondolo ingo. Bueno, horta, etzea jun sufritzea, baino hori pakete berean doa. Talde ona izatea, ez da, izango eta importantena, baino bai, niretzat gauza garrantzitsuek netako bat, noa jun ere igual, bai, ez dute bazea, moskito herrialde batea, launik honenekin ere igual, bai, sufritu ez ingo, baina, bueno, bai. Hotza, bueno, eta gero betiko esaten dugu hotza, eta nik hotza ondo aguantazen, zenbateko hotza, ai, hogeikoa, 30-marrekoa, bai, baina hotza lehorra baldin bada hori hobeto aguantazen, bai. Hemen ez dago aukeran, hemen dagoena dator, ez? Dagoena dago, eta ezetasunare bai, eta aizeare bai. Guk esaten nun 3 faktore daudela, 3 H daudela, dala, hotza, ezetasuna eta aizea. 3 horien kombinazioa, hotza 21 gradu zeropetik, ezetasuna 180 eta aizea 3 kilometro duko, 3 baldintza horiekin kontuz, mugara iritsi zaitezkelako, agian, -50-ekin, Bai, haize eta ezetasun gutxiagorekin egongo tzinaken egoeretan. Akaso bai garbi utzi behar horlako trabesiatan, igual norbait entzuten ari da eta pentsatzen ari da, nik horrelakorik egin nahiko nuke ez. Garbi utzi behar horlako trabesia batean Josu, zuzendu oker baldimanago, bizkarreko mina hanketako baban bat, hori, hotza, ezerosotasuna, ze demontre egiten dut nik hemen zure buruari lehun xamar balin bada ere galdetzeko parada, horiek guztiak gertatu egingo direla. Horregatik mentalizazioa hor behar da, ez? Horrelako bidaia luze bat arazorik gabe, minik gabe eta zalantzarik gabe egitea, uste dut ez dela oso realista, ez? Ez da, realista. Norbere burua engainatzeko, autoayudako liburutan bezala, lortuko dut, ez da ezinezko hori gezurra da. Atzo entzunuen, lehenbiziko aldiz, Silvia Vidal mendizale kataluniar bat, ikaragarriak egite dituna, bakarrek, 60 egun espediziotan, inongo teknologiari gabe, 1000 metroko hormak eskalatuz, sekulez nuen olakorik entzun. Bakarrik joaten da, erabakitzen duelako, beak esan zuen. Nien ez bakarrik joaten launik ez daukadalako. Eta nien ez juten teknologiari gabe, xosik ez daukatelako. Baina hala erabakitzen du. Eta odun, olako leku batea goazenean, gaur egun errezagoa da, gaur egun daude material hobea, dudarik ez dago, informazio gehiago, teknologia, ointxe bat jakiniteke, zenbat luze temperatura dagoen, nile jamerren, apuro batean dei bat egin daiteke, ordu bete baino lehenago etorri litezke erreskatera igual, baldintzak asko aldatu dira, baina ni uste aldez aurretik bai jun behar dela pentsatuz, privilegiatu bat zela, erabaki ezu anegotea, erabaki ezu zeur asko zeinekin. Igual nahi zenun norbait ezin da, hori ere bai, egia da. Baina, bueno, hotza eta beroa eta izea eta gozea eta horiek guk ondo bizirean lekutik, hori baditugu etxean erosotasun maila altua daukago, eta dun joaten bagea, izurrai gaizki ateatzen bada ere. Agian horregatik azpimarra aldartean egin behar, ez? Alegia, beste guztiak gertatu egingo da, eta bizkarreko minak pasako dira, eta pasatzen ez badira, proiektura bertan bera utzi beharko da, ezinen balin bazabiltza, eta normalean minak, zailtasunak, hotzak, horiek guztiak zeharkatzen juten da, trabesia egiten ari den hori, baina aipatu duzuen bezala bat kejakari balin bada, eta bere buruari autoboikota egiten, eta horrei aurre egite askotan zaiena izaten da. Eta taldean egonda horri leku gutxi egin bartzaio, eta bakarrik egonda horri lekurik ezin zaio egin, ze horrek suntsitze zaitu aldapak, urak edo minak baino gehiago, ez? Bai, aldarta jarrera da importantea, ez? Eta jarrera hortan, lagunen babesa daukazu, eta zure egun txar batek, igual kointzitzen du beste baten hobeago batekin, eta agian ura atzo oso gaizki zegoen. Gero, zailtasun fisikoa izan liteke bat,
Eta bestea da buruak ez baizu laguntzen, eta, bueno, gure taldean gertatu zen, sasoi onenean, eta segurasko pulka bate tiraka kilo gehien eta azkarren emango zituen personak, izan zituen egun txar batzuk, usteko gogoa tentazioa ere bai. Eta, bueno, momentu txarra, egunero, 3 hilabetetan hemengo bizitzan ere, bai. Ez dago, area jun beharrik. Ez da, egun guztia lehen zesan dezuez, Netflix... Hementxe botadu indio gerre, temperaturrekin etzea berotzen ez da Netflix antxilekin. Bueno, lehen isili-isilik egon aiz horiek entzuten, baina ez da kontu berria, oain dala... Oain dala baita marurte ere, esatezan, nola eta lagon biatuko zaituta faltzea, eta ez bazaita faria gustatzen, bueno, jantzi eta etxea juntzait, Horrek, txiste hori baditu, 40 urte, eta uste ez detzela ez asmatu. Bueno, polizia de kuña bezala. Josu iztu eta goizeko 11 bueltan ditugu, eta bueno, gutxi gora bera, norkaperako bide horretako gora berak edo ezagutu ditugu. Baina jarraituko dugu, hurrengo pausoetan murgiltzen, piragua, bizikleta, eta pixat zeharka ere bidaiak izandako xetasun guztiak aztertzen. 3 pauso 3 norabide bidaia zoragarri hau berdeskubritzen eta birbizitzen, alaxe da. Beraz, eskerrik asko eta laizter jarraituko dugu bigarren pausoarekin. Eskerrik asko, zeuei ere, zen usteet, 25 urte beranduago, ura bizitzeak, bueno, berriro kokatzen nahuela, izan dituen 40 urte haietan. Nostalgia bidai esan. Eta afaldu gabeok afarietan ere baiak esan. Zaindu Josu. Es dar y no fijarme en ella y su manera de actuar. Ez dio aukerarik eman, baino fitopa ez ere kokatu zaigu hemen, dar ez dar kantuarekin. Tira, lasaiago eta gerosiago entzungo dugun kantua da, baina goizeko 11ak hemen buelta-bueltan ditugula. Goi berategi lankide agurtu behar dugu, estudio zentraletan dagoeneko prest dugu eta azken ordukoa gurera ekartziko. Goi belategi egunon? Egunon, baita zuei ere, goizeko 11ak ditugunean, berriz ere nabarmendu behar, Lakuako gobernu bazkide EAJak eta PSek, eta EH Bilduk iragarri dutela akordioa lortu dutela trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legearen inguruan. Hemendik ordu erdira, goizeko 11:30 3 alderdi politikoetako ordezkariek agerraldia egingo dute legebiltzarrean. Eta kontu energetiko gehiago, Josu Jon Imazek berriz ere hitz egin duelako kasu honetan. Esango dugu Davoseko foro ekonomikoan egin duela eta ohi bezala Repsoleko aholkulari ordezkariaren adierazpenek hautsak arrotu dituzte. Europar Batasunaren politika energetikoa kritikatu baitu aurreiritzirik eta hurbilketa ideologikorik gabeko politikak eskatuz. Tira Espainiako gobernuko trantsizio energetikorako ministro Teresa Riberak negazionismoa sustatzea egotzi dion bitartean, Imazekin erabat lerratu da EAJ. Irizpide politikoek ez lukete beraz trantsizio energetikoan erakinik eduki beharko Josu Jon Imazen arabera. Failing in our policies. And I think that, we have to start from this start point because I think that we have to rethink. Davoseko urteroko goi bilera ekonomiko horretan azaldu du Imazek mendebaldean kalde egiten ari garela deskarbonizazio helburuetan eta errealitatea onartzetik politika energetiko berri bat diseinatzera ditu du. And that is not the solution, but that is the consequence of an ideological approach to the energy transition. Eta uste du Imazek trantsizio energetikoaren porrotaren arrazoi nagusia dela ideologiak pisu gehiegi duela horretan. Beste modu bat ere esan da uste du estatuek gehiegi erregulatzen dutela lehengai fosilak ustiatzen dituzten enpresen jarduna. Besteak beste gas naturalaren defentsa egin du Imazek, esanez, azkarregi utzi naudela hau ustiatzeari honek Europan ziurgabetasun ekonomikoa ekarri duela eta era berean hegoaldeko herrialdeei ikatza erretzera behartzen dituela ez dagoelako
nahikoa gas eskuragarri. If you take many regulation and many policy makers' statements, you say, no, but I mean, you are not in the taxonomy, European taxonomy, because I mean, refining is out of this business. I mean, we have... Europar taxonomia helburuak kritikatu ditu adibidez eta estatuetako gobernuak deitu ditu euren ikuspegiak zabaltzera, beste trantsizio ekologiko bat posible izan dadin. Esan bezala, EAJ zeharo lerratu dela gaur goizean Imazek esandako horrekin haserrea eragin dute ordea adierazpenok Espainiar gobernuaren baitan. 11:02 minutu ez dugula arazorik Euskal Errepide sare nagusian dio trafiko zuzendaritzak. Hementxe utziko dugu ondorioz berriz ere konexioa bigarren kafeari eta gu eguerdiko 12etan bueltan izango garela informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko baigoi belategi, gu aurrera goaz eta aurrera egiteko bidatzen jarraituko dugu. Ez pentsa, baina argazkien bitartez Marokora egingo dugun bidaia horretan, Iban Gorritiren argazki erakusketan murgilduko gara. Begiratzen guziok gaude denok gazte jadaztu dugun zerbait orari gara ospatzen. Iban Gorriti argazkilariaren Marokoko azken 20 urteetako erakusketa retrospektibo ikusgarriak Zarauzko Fotomuseunen urteko programazioa ireki zuen urtarriaren 16an aste honetan. Esauira, haize uria, iria, erakusketa bikoitza dugu, eta era analogikoan, digitalean, mugikorraz aterarako formatu handiko argazkiz dago osatuta. Estaltzen Argazkilariak hainbat hiritan sariak jaso ditu eta kontzeptu klasiko dun, atemporal eta halako usain onirikoa duten argazkiez osaturiko, bere unibertsoa erakutsiko digu. Egileak bisita gidatu egingo du urtarrilaren 21ean, igande honetan alegia, eguerdiko 12etan Zarauzko Fotomuseonen, baina dagoeneko erakusketa ikusgai dago, eta azken egunak nola bizitzen ari den ere galdetu diogu, eta hauxe da kontatu diguna. Azken orduak ilusiaren eta urduritasunaren arteko nazketa izan dira, orain arte erakusketak egin ditut, baina borobil batekin amesten nuen. Eta hala da, gaizki dago egileak neuk esatea, baina horrela sentitzen dut. Posposin nago inigo egindako lanaz eta den guztiaz. Baina zinbesteko galdera ere iruditu zaigu Iban Gorritirik galdetzea, zergatik Maroko eta Tukal mendian abiatzen omen da guztia. 2000 urtean Durangoko Alpino eta Bira klubarekin Tukal mendira egon nintzen. Kuadrillako lagun batek esan zidan joateko eta animatu egin nintzen. Amasik etniaren izakerak bere hasieratik errapatu ninduen, eta joaten hasi nintzen, ez dakizen bat bidaia egin ditudan orain arte. Ia beti Alto Atlasera, Ezaguirara eta Ertxebiko basamortura merzu gara. Maroko oso leku fotogenikoa da euskal argazkilari batentzat. Nire kasuan, denboraz kanpoko argazkiak bilatu ditut beti, turisteotik kanpo. Argazkirik klasikoena gustatzen zait, kanonena, eta gero nire segilloa gehitu. Kasu honetan testura, piktorialistar batekin. Interesgarria da egilearen pasioan murgiltzea. Estelarrei ingeles filologiako lizentziadun eta irakasleak idatzi du testu bat erakusketa nolabait interpretatzeko, eta dio pertsona anonimo natiboak direla, etengabeko balio hartzen duten protagonista ieskorrak. Gutako edozin izan daiteke, edozin garaitan, irudi horien eta horien tratamenduaren bidez egilearen grina atzeman dezakegu paisaiaren hizkuntza, behaketa,
eta gizakiak bere pentsamenduetan abstraitzeko edo komunikatzeko eta nahitasun loturak estutzeko duen gaitasuna balio esten duten uneak atzemateko. Durangarraren lan honetan gauza asko ageri dira eta baita Amazik talde etnikoarekin izandako hurbiltze hori, senide etza, haren familia eta Amazigen arteko loturak. Pentsa, Ibanen izenak A letra galtzen du Iben hitza hartzeko, arabieraz semea esan nahi du, eta nonbait autoraren zato hore handia da, Gorritiren seme gisa edo sinatzea erakusketa barkatu hau. Erakusketan esan da bezala guztia du tamaina, guztiak du lekua, digitalak, analogikoak, eta esan dugu mugikorrarekin ateratako argazkiren bat edo beste ere badagoela. Galdetu diogu Ibani, zergatik, anistasun hau zergatik guztiarentzat tokia, fotomuseonen izango den edo izaten ari den erakusketa honetan. Digitalaren etorrerarekin dena errezagoa izan da. Eta fotomuseumeko erakusketan nire telefono mugikor makalaz ateratako bat ere badau. Hondartzako semearekin surf egitetik nentorren eta bapatean argazki atera nahi nuen. Eta mugikorra besterik ez nuen. Eta hor dago, formatoa handiko 20 artean. Argazkian, emakumezko gazte bat ikus daiteke irakurtzen loren artean. Ezauira, haize, uria, erakusketaren izenburua, esan da bezala astelehenetik igandera goizeko 10:00 ordubietara, eta arratsaldeko 5:00 zortzietara bisita daiteke. Eta asteazken eta ostiraletan, gaur esaterako, sarrera doakoa da fotomuseonen. Solairu anitzeko museo monografikoa, eta benetan merezi duen erakusketa batean murgiltzeko aukera paregabea. Bueno, igandean esan da bezala bisita gidatua izango da eta autoreak berak ere kontatu digu, gonbite hori zergatik luzatzen dion entzuleari eta nolako izango den bisita hori. Bisita gidatua igandean izango da eta entzuten ari zaizkigun herritar guztiak gonbidatuta daude. Eguerdiko 12:00 hasiko da Zarauzko fotomuseumen pertsona orok ezagutu beharko lukeen lekua da. Beste hiritar batzuetako museoetara joaten gara eta ez ditugu etxean ditugunak ezagutzen. Estatu osoan, argazkilaritzan eta zineman espezialitatutako zentro bakarra dela esango dizuet. Zentro bakarra eta bisitatu behar dena eta partekatu behar den erakusketa. Halaxe kontatu digu Gorriti berak. Zoriontasuna partekatzen denean bakarrik dela benetakoa, zita hartuta, horixe nahi zuela eguna familiarekin, lagunekin eta bisitatu nahi dutenekin elkarbanatu. Egun berezi izan zen, inaugurazio eguna bera, haren aitaren eriotzetik 5 urte igarota eta eskaintza berezirik ere egon zen hartan, baina xehetasun gehiago ere eskaini dizkigu Iban Gorriti argazkilariak, erakusketa honen 3 atalen inguruan. Beno, igandean topaketa irekia izango da eta 3 zati dituen erakusketa bizitatuko gu. Bat, nire eta nire familiak Marokorekin dugun lotura azaltzeko da. Bertan, Alto Atlasen bizigaren familiaren 12 erretatu ikus daitezke. Horietako 2 nire semeak dira, Aiur eta Eki. Euskal Herria eta Maroko Amazigen arteko lotura egiten dute. Eta lotura horretan dabil Iban Gorriti argazkilaria, esan da bezala Durangarrak Amazik eta Euskaldunen arteko loturak landu, esperientziak, bidaia ugari, hain zuzen ere, 20 urtetan 2 hamarkadetan egindako bidaia mordoa eta argazki mordoa ere biltzen dituelako bertan alaxe azaldu digu behintzat. Pero 20 argazki daude, 20 urteko epean, hau da, ez da bidaia bateko lana ez, oso lasaia izan da dena, eta 2 hamarkadakoa. Metro bateko zabalerako irudiak aurkituko dituzue, eta museoko horma batean egin nuen bideoklip baten proiezioa osatzen du. Gainera, musika atsegina egongo da, erakusketa hotzak gorrotu ditut eta. Nirea ez da, abegigokorra izatea nahi nuen eta lortu dugula uste dut.
Sanda bezala atal ezberdinak, erakusketa bikoitza, testu laburrak antxe argazkiak gidatzen, herrialde Afrikarrera egindako bidaietan elkarrekin bizi diren amazik familiekin duten lotura hori aztertu, erretratu etnografikoak, pentsamenduak guztiak egiten du bat fotomuseuneko erakusketa honetan, eta hori gutxi balitz Marokon ateratako protagonista horietako batzuk hilaren 21 igandean fotomuseunen bertan izango dira, bisitari alako zentzu edo emozio berezia emateko. Erakusketa ikaragarria esan da bezala, lehenengo zati hori, bigarrena, argazki mordoa, Tukupal mendia, Afrika iparraldeko garaiena, ura ezagutu zuenetik igarotako urteak ere bereziak eta emankorrak izan dira eta hori guztia biltzen du Iban Gorriti argazkilariak, oraintxe fotomuseonen, egunotan eta otsailera bitarte ikusgai duzuen erakusketan. Beirut taldearen podcast from Italiari gara entzuten, baina aurrera egiteko argazkilariak berak Iban Gorritik sortu, idatzi eta abestutako abestiare entzungo du. Ezaguira, mertzua It's So Far honekin, egingo ditu hurrengo minutuak, Oiana Maritorena genberekin, arte eszenikoen proposamenetan murgildu horretik. Segituan entzungo dugu, eta zue presarik izan. We are in the ferry, our van is about to fast. Seagulls above us, the world is our home today. Esa huera, merzuga y sofor. Esa huera, merzuga y sofor. Son of the desert, some fishes and sea. All of my regards to Mocha Moroccan friends. Esa huera, merzuga y sofor. Esa huera, merzuga y sofor. We travel with our minds. North of Africa is stopped this time. We're waiting for comeback, but merzuga y sofor. Esa huera, merzuga y sofor. Esa huera,
Merzuga is so far, but not in the map of our heart. We travel with our minds, north of Africa, stop this time. We are waiting for come back, but Merzuga is so far. Goizeko 11:17 minutu ditugu eta esan da bezala bagoaz aurrera Oiana Maritorena Genberen eskutik gure astebururako arte eszenikoen planak ezagutzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kuaderno ateratzeko unere baduzu, hemendik Gorkak esan digu, nere maite dutan da Nerea Ariz Navarretak eskerrik asko Nerea Ariz Navarretari gonbidapenagatik. Eskerrak eman da, hau Gorka dio Spidermanderrek, atera kuadernoak eta hasiko gara. Gure arte eszenikoen proposamenekin, hain zuzen ere, gaurtik hasita, kortxoaren dilemarekin, Oiana? Hoxe, gaur izango dira Basauriko sozial antzokian, arratsaldeko 8:00, larun batean Aretxabaletako Zaraia aretoan arratsaldeko 7:00 eta igandean berriz Erandioko merkatu zaharrean arratsaldeko 7:00. Hauek estreinatu zutenetik astebururo lepo landalan ari dira, Patxo Telleria eta Mikel Martinezen lana da, tartean teatroa konpainiarena, eta bertan esan izan dugun bezala, bi protagonista daude. Bat gaixori dagoen pertsona eta bestea gaixo horrek duen gaixotasuna sendatzeko aparatu edo gailu bat egin dezakeen edo doantzan eman dezakeen enpresa buru bat. Orduan hor, morala eta olako dilemak sartuko dira jokoan. Beraz, asteburu hontan aukera asko lan hau ikusteko. Duela gutxi estreinatu zuten, joan den urtarrilaren 12an izan zen estreinaldia Hondarribin, eta hauek ere bira luzearekin dabiltza. Edo arituko dira, Almazenean txalo antzerki konpainiaren lana, Gernika Lumoko Liceo Antzokian izango da gaur 8:00, bihar larunbata Getxoko musike barrin ordu berean 8:00 eta igandean berriz Bilabonako Gurea Antzokian arratsaldeko 7:30 eta hemen ere bi protagonista, Zuhaitz Gurrutxaga eta Iker Galartza, bat erretiro hartuko duen langilea eta bestea bera ordezkatzera datorren pertsona, eta 5 egun elkarrekin emango dituzte Almazenian. Igual bukatuko da asuntoan Netflixan txilgiruan, Oiana? Ui, ez dakit, Kurioso litzateke. Batzutan, konpainian gazoek bilatza baino hobe bakarrik. Bai, vaginarekin, ez? Zure bakarrizketan ibili zaitezke. Vaginaren bakarrizketak ikusiko aukera izango dugu gaur ostirala, Beasainen, bertako Usurbea Antzokian arratsaleko 8:30 eta hemen bi protagonista, ez? 3 protagonista egongo dira. Ordezkapenen bat hor badago, uste dut Itziar Urreta Bizkaiaren ordez Intza Alkain arituko dela, eta Inoa Etxeberriaren ordez ere beste pertsona bat arituko da, orain izena ez dut gogoan, baina etorreko zait. Eta estreinaldi bat daukagu gaur,
Eukaliptus. Aulestiko areto nagusian izango da Arratsaleko 7etan eta igandean berriz Antzuolan izango dira bertako Torresoroan arratsaleko 6:30. Jon Ander Urrestik 2022. Urtean Durangoko beka jaso zuen eta bertatik sortu dute lan hau. Beñat Urrutia eta bera izango dira oholtzan egongo direnak eta testua Jon Anderrek Matxalen de Pedro eta Nerea Ibarzabalekin batera idatzi du. Eta gaia zein izango da, gure lurrarekin dugun harremana, gure bizitzak lurrarekin duen erlazio horrek, gugan zer egin duen, gure ohitura eta kultura pixka bat hitz egingo dute gure ingurunearekin nola harremantzen garen eta horrek guztiak nola eragiten duen gu garen horretan. Eta beste estrainaldi bat, gaur eta gainera asteburu osoan zehar bertan egongo dira. Egun zoragarriak. Gaur eta bihar arratsaleko 7:30 eta igandean berriz arratsaleko 7:00 Bilboko Pabilloi 6. Bertako gazte konpainiaren lana da eta esan bezala estrainaldia. Alfredo Sanzolen testu bat hartu dute, Patxo Telleriak euskaratu duena eta Itziar Lazkanok zuzendu du. Gero xeago sakonago hitz egingo dugu lan honi buruz, bertako bi protagonista izango ditugulako gaur gurekin kafe hutsa hartzen. Did you ever fight it? All of the pain, so much pride. Baina horren aurretik oraindik gaurko proposamenen artean bi geratzen zaizkigu eta bata Zizur Nagusiko kulturetxean izango da. Hori da, Naparra Martxel Rodríguez bertan izango da Los Perros lanarekin, Let Siluet konpainiaren lan hau arratsaleko 8:00 ikusgai, dantza garaikidea. Eta beste dantza ikuskizun bat, Las Estaciones. Bilboko Arriagan eskainiko da gaur 7:30 eta bihar larunbata arratsaleko 7:00. Eta bertan Bibaldiren eta Antonio Guidoren 4 urtaroak obrak nahastu ditu Tieg Malandainek. Hemendik esan dute Aupa Itziar Urreta Bizkaia ez dut ezagutzen, baina nire euskal bikoizketa aktore favoritoa da. Begira. Eta entzulea pentsatzen ariko da, kantu zar hau zein daba. Eta pentsatzen ari ezpazaret ere, esan egingo dizuegu, ze Michael Kiwanukaren Cold Little Heart hau 10 minutuko kantua, ez da egite, hainbat testu ingurutatik igaro eta aldatzen eta garatzen eta aurrera eta atzera eta patroietara itzultzen da bien lan hau aspaldikoa da, 2016koa da, baina tira eta iniz jarriko genuen. Badago radio edit bat, 3 minutu erdikoa, baina 10 minutuko hontan bat bizi daiteke, behintzat, 10 minutuz. Izugarri. Tira oian, ostiraleko plangintza zabal xamarra aipatu dugu, larun bat eta igandeari dagokionez hankan motzago gaude. Bai, egia da, aipatu ditugun batzuek, asteburuan ere, larun bat eta igandean ere izango dutela. Horregatik ez ditut berriz aipatzen, baina egia da, larun batean hola zehoze berria gehitzeko esan dugunari, izango litzateke esnearen kolorekoa. Gogoratu beti proposamen batzu direla, ezin dugula agenda goitik bera dena egin, bestela gian ordu bete, eta kuadernori gabe geratuko ginateke. Esnearen kolorekoa, Tantxaka antzerki konpainiarena, Igorreko Lasarte aretoan eskiniko dute arratsaleko 7:00. Eta iganderako beste proposamen batzuk, Tutun Platz, Jon Plazaola bere bakarrizketarekin ere alde batetik bestera dedil Euskal Herria zeharkatzen, eta Uharten egongo da igandean arratsaleko 7:00 bertako kulturretxean. Sexberdinak lana ere Galdakaoko Torrezabal kulturgunean eskeniko dute arratsaldeko 7:30 eta agian Donostiarrek, errazagoa da jakitea, baina beste batzuek ere jakingo duzu, aurtengo urrezko danborra Berdini dantza taldeari mantzaiola eta igandean Donostiako Victoria Eugenian beraien azken lana eskeniko dute arratsaldeko 7:00. Nuestra huella, nuestro grito izeneko. Hauesek gure proposamenak segituan Pabilloi 6ko Marso Mai eta Itxaso Sánchez gurean izango ditugu, baina lehenago tartetxo bat egin behar dugu. Atzo aztertu genuen Monsieur Legrepen MLC kantuaren erreferentzia sorta, eta
artistak berak esan digu, nahiko ondo gabiltzala, asmatu dugula, baina ñapardura txiki batzuk egin dizkigu eta segituan kontatuko dizkizuegu, interesgarria delako, batez ere txirrindularitzaren inguruko bat enulako, nik neuk harrapatu, eta klak, bai, azaldu digu Juancho Arakamak. I can go far, thinking about where I've been and helping me start. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Artista artisaua baizik artisaua baizik. Esta letra no hay mensaje, el mensaje soy yo. Ça va, bonsoir, je m'appelle Monsieur Le Crêpe. Je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Bad beat, check, microphone check. Cause I'm a fucking MC, tartako behar dana dauket. Show some respect, mikrofono hartze baet panorama aldatzet. Badakizue atzo Goiuri Ezeizarandiaren lan sakonaren ostean harrapatu genuela Monsieur Le Crêpe, Juancho Arakamak, glaukoma taldeko kide eta lider oiaren proiektu berri honen MLNC kantuaren referentzia guztiak aztertzeko, tartea guztiak edo ia guztiak, eta horrek eman zigun, oiana, pasapalabra moduko bat osatzeko aukera, alfabeto guztia ia zeharkatzeko aukera. Eta, bueno, gure webunean duzue, ikusgai, Twitterren ere elkarbanatu genuen, eta hortxe erantzun zigun, Monsieur Le Crêpe berak, ederra, ia dena klabatu duzue. 3 apuntetxo. Jarreran antza du, baina bizkor ez da txakur bat. Ai, egia ikusi nuen. Eta gerora, hemen jarri du Inigo Agirrek, munduko maitasun guztia bizkor basurdeari, mantzanak jaten jarrai dezala. Bueno, gero esan zuen, 0 itzlarriz, Beef berritxarrak edo bere managerrari, mikroan edo mikrotik kanpo. Big respect, ados. Zintzilik, da bitarten zuixilik, kontu zibilipana, gukin bukatzeuen eunen jungoieta zugana. Eta hirugarren azan, Lejarreta, Marino Lejarreta ziklista, anemiak jota bukatzen zituen denboraldiak, Lejarretak, eta besteak, Alex Zulek, Kaso Festina. Badakizu, Kaso Festina itxusi xamarra izan zen, trampetan ibili zen talde, eta ziklismoa zikin xamar egon zen garai aiei buruz, beraz, batzuk anemiarekin eta besteak anemiaren aurkako sendagaiekin. Guztik esaten bai, haidien hortasuna purrazokan jartzen salgai, marrazok ez du jaten algaik, nik albait, hortzik abeutziko ez du probatuko ez da saldaik, berriz esan. Atzo ezken izuen utzi entzuten, gaur utziko dizuegu entzuten, MLNC eta segituan bagoaz pabioi 6 lagunak ezagutzera. Try asitkako gelitzekoen auketa izango gai. Ignai bai. Estan baien neon ez ofen, Mallorcan baneo bezala, zuai kartofel, nere gogok ez daude Ibizan edo Magalufen, sartu nitulako txikitan, atzaken txufen, masusenetik ezkato xuxen, bimutiko skorseko mozkor hortxe kruzen, bateria bukatu arte ere serkik entzuten, fini bat nasemede klik eta futen. Hartu nu mikroa, ta mikroak hartu ninduni, ta ordundik, ez da mapa mundik, enemugako katuko itunik, my shit is a Sputnik, lo vuestro es un ovni, hey homie, tranqui, don't be panic, ba omen dezue planik, guain ez daki panik, inorketzun esan erresa izango zanik, gaur inorkezin du esan euskeraz ezin danik, classic shit, pure tapeti danik, motherfuckers wanna hit, nik hemen dakarkit, ez hautzen haue ondon herriko tabernarik, ezin esan gibela jematez diotenik
lanik, ei. Batek dakin unda honi parra, gaur iparran, barran, barra, jarrak eta parrak, birran aparrak, usteitur marrak, eta kuadernokok die Juantxok probatu itun bakarrak, aiban ez aparra, tinta eta patxarra, parrata negarra, pelotan txarra, dominik gabeko paparra, eskuri zain bestez, ezkerrez, pixaitekorez, ez da jaio moztuko itena neik alparra, ernela karrana torta, odola borborka, rap hardcore bat zordar, mailako ruka, deabruak apantailartuit gure burrukan, rap hardcore bat zorda, basita buka, autak erotenak ostrukak, nei asko importa, batzuk mamonekin dantzan, ni momokin txortan, Sodoma eta Gomorra zuen jauregiko kortan, gero aberrume horren aitan ordan, Craig Hodgesen azbitik dao Jordan, tarti beltzez jantzita dao zai otxoa bordan, harima bete orban, honi ez esan urban, kaletatik zetorrena ikusi noa jundan, hainbeste txakurjan, kruzatutak urban, nola izan, haren honen esklabuta sultan, dena bukatzeko gogoa emate honek batzutan, baino barkatu joan, ala tokatuan, zein daba number one, zein daba laba daukan hauan, estilo padauan, ergiro daunak baki zer dauken, esnatzeko dauzkela huendik beste bilauden, hartuko jate retiroa baino ez zauten, bitxarten, hilarten, erresnijo arditarten, batzutan musak bisitan datozkit gauen, ez alda ikusten errimak zenbat maten nauen, esku baten txauen, eta besten Mosku, lotutan aukaten, katek ezin moztu, ispilu bat naiz ni, oiez inoiz aztu, da islada zuzea, borke paren naukazu, hor daukezu arantzazu, bilatu idoloka, hemengo mamu kuadrilla jartzen hau nikolokan, total hemendik gutxiatenak beti kolotan, meanwhile, take a ride, on bajonderiko loka, es un canuto es mi mierda la que te coloca, depresio bat eta resaka dauzketate joka, ustutako pat, alare topa, txoka, espait nikiten zeinek salbatuko iraokan ere buru jaina zaio, enitzelako zaieoteko jaio, zutzako elurran ikonenkea naio, sartu naizuna baino sartu zipaio. Aio, c'est la vie, avant de partir en exil, je deviens de ma vie, mon ami, kondaira batan botoko mari, egitazko gizon bat arakamatar Jose Mari. 1, 2, 3, Monsieur le Crepinati rap style. You come to Testerdown hemen barrun, jakin ere referente politikoa dala garbine biurrun, to the boom, to the bap, to the boom, boom, bap. Aurrena ere inda gero dato zuztak, talare batzutan goxokok die basoko masustak, hartu batzuk baino gainotze kontzako guztak, zeko lakin pegatzeien epuskak, nola gelditu noa dijoan ez dakiten obus bat, zein da bil eskuska, alfombra honen gainenan kutsik, hogeita maika eskutik ez da o musik, segi garbantzu kontatzen, you don't mind the music, zenbaki ederrak baino abesti txusik, nahi omen ditzezu fanak nik dauzketen zurek, Marino Lejarreta eltzan Alex Tulea, ekipit ole eskulen, enitzen sarra eskolan, galtzen itzenen unen, marihuana eta alkola, eta baindiken aikola, eta igual etzaizua jola, baino behintzaten naizun puto eskirola izola, Tolosako elkarte baten izena da gure kaiola, zure talden arrakastan izena da paiola, zure manajerra dauket baindik babadaiola, babaitak izein behar dan bai baino ez dakinola, enun ikasi kastolan, baino iteikut mila eskulan, ikasi nitunak kalen eta terrasen txabolan, bakoitza beko bazulon, bakoitza bebolan, inere estilo txulon, zuputetxeko kolan, inorez da galtzaile bere pelikulan, pipie jota dare zulok egituran, danak itxituran bata besten aldamenen, etxaiez nastea herrikirola da hemen, politiak hauzke posturak baino sakea motel, kaletikan entzutete maiok motel, ikasiet pasekiten aurreneko token, ta dejadaiko benak erreboten, fadafakaz. Je m'appelle Monsieur le Crêpe. Je m'appelle Monsieur le Crêpe. Ça va, bonsoir. Je m'appelle Monsieur le Crêpe. Goizeko 11:25 minutu, Monsieur Le Crepen berrienarekin, eta abia puntu honekin, MLN zirekin egin ditugu azken minutuak, baina bagoaz aurrera, Pabillo Iseiko lagunak agurtzera. Naiz irratian, bigarren kafea.
la sento, già la sento morire, però è calma, sembra voglia dormire. Pabilloi 6ko gazte konpainia, Omar Somai eta Itxaso Sánchez. Pabilloi 6ko gazte konpainia duela 9 urte sortu zen. Talde gazteen profesionalizazioaren aldeko apustua egiteko helburuarekin. Urte hauetan guztietan, 50 aktore gazte baino gehiago pasatu dira konpainiatik, eta 9 ekoizpen propio sortu ditu. Forse colpa mia, forse colpa tua è così, sono rimasto a pensare. 9. urte honi hasiera emateko, gaur bertan estreinaldi bat izango dute. Egun zoragarriak. Asteburu osoan zehar arituko dira Alfredo Sanzolen, Días Estupendos, udari buruzko lan hau taularatzen. Obran, hainbat lekutan bizitako udei buruzko istorio txikiak ikusiko ditugu. Udaren nostalgia eta urtzaroaren askatasun galdua gogora ekarriz. Gainera, askotan udan eguneroko bizitzako errutinatik kanpo proiektatzen ditugun adiskidetasun, harreman pertsonal eta fantasiak ere izaten ditugu. Horri buruz ere, hausnartuko du lan honek. Lan honetan, 6 antzezle arituko dira. Gorka Luna, Izar Pizarro, Itxaso Sánchez, Omar Somai, Markel Vázquez eta Sofia Zaio. Eta zuzendari lanetan, Itziar Lazkano. Gaurkoan, aktore hauetako 2 izango ditugu gurean. Omar Somai Lasa, 32 urteko erdi beasaindar, erdi tuneziarra da. Txikitan hainbat lekutan ibilia, Beiruten deskubritu zuen antzerkia 16 urterekin. Interpretazio edo honen ingurukoak nazioartean ikasi ditu. Erroman izan da, New Yorken kamara aurreko interpretazioa landu du, eta ondoren Euskal Herrian, Taen ikasi du. Bertako hainbat ikaskiderekin kalte kolektiboa sortu du. Taen ikasketak amaitu ondoren Pabilloi 6ko gazte konpainian sartu zen, eta orain arte, bideoklip, korto eta iragarkietan aritu izan da. Itxaso Sánchez Garmendia 26 urteko andoa indarra da. Herriko Katramila antzerki eskolan hasi zen antzerkia egiten, eta batxilergoa bukatutakoan arte dramatikoko ikasketak egitea erabaki zuen. Bilboko Dantzertin, arte dramatiko eta dantzako goi mailako eskolan. Horrez gain, Madrilen kamera aurreko interpretazioa ikasten edota aulestin ere aritu izan da formatzen. Musika beti aldamenean izan du, elektrotxaranga batean parte hartuz adibidez, eta ikusentzunezko eta antzerki lanak ere egin ditu orain arte. Antzerki eskolako klaseak jasotzeaz gain, biak, bai Omar eta baita Itxaso ere ari dira irakasle lanetan, Marga Altolagirreren laborategian adibidez. Bertan elkarrekin aritzeaz gain, gaur eta asteburuan zehar ere elkarrekin arituko dira oholtzan. Estreinaldiaren egunean bertan pantailaren bestaldean ditugu gurekin beraz, beraiekin lasaiago hitz egiteko aukera izango dugu jarraian. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Omar Somai Lasa eta Itxaso Sánchez Garmendia. Egunon, bikote, galderatxo bat egingo izuen nik elkarrezketa hasi aurretik, eta galdera erresa da. Da, kafezaleak zareten bai ala ez hori erantzun behar diguzue. Zait baino... Nei bai. Arazoa dozka guzu egintzuteko bai, moztu egiten zaigu, konpontzen dugun. Bai, orain bai, konta iguzue nire arazoa zen, konta iguzue kafezaleak zareten bai alez ez dugu entzun. Bueno, nien ez oso usai asko gustatzen zait eta ein ere egiten dut, baina ez zalea ez. Nei bai, nei izugarri gustatzen zait. Bueno, bat eta bat oiana. Bat zure taldekoa, besta nire taldekoa. Eta besta zure taldekoa. Bueno, ondo, orekatua, oso ondo. Bueno, aipatu dut Omar, zuk 16 urterekin Beiruten ezagutu omen zenuela antzerkia, eta zu berriz Itxaso txikitatik, ez, herriko antzerki eskolan hasi zinela bertan. Konta eguzue pixka batzuk zer sentitu zuen nuen Omar 16 urterekin, eta zuk txikitatik Itxaso. Nire partetik berez pixkat arraro izan zen, porque...
16 urtekin kontratatu ninduten antzerki baten haitxe baten papela egiteko, eta neuken ez bizarrik, osea, kiston ume aurpegien neuken, eta nire semek antzerkin bizarra zeuken, eta kiston altu ez da, eta orduan jarri nintzen, etxen nire haitxe estudiatzen, eta bere aurreko kartu nituen, bere txaketa hartu nun, eta antzerkia eman nituen, eta jazta. Nio oso ondo politxe izan zen. Bai, eta ni, hoxe esan dezun bezala, berez, musikakin hasi nintzen lehenengo aldiz, ikusleakin kontaktu hori eukitzen, abeste asko guzti ditzaiten, eta Katramilan talde bat atera zala enteatu nintzanen, orduan gurasek egin, eta gaiekin hasi nintzen hor antzerki egiten. Eta egia esan mundu bat irekizitzaiten, eta ikusi nuen hor zegoela, adierazteko ezakit modu bat, eta asko guzti ditzaiten, eta asko konektatuta sentitzen nintzala. Eta biek aukeratu duzu, ezta? Antzerki ikasketak egin dituzue, formakuntza leku ezberdinetan jaso duzue, baina segurazki nagusia Omar zuk taen akaso, eta zuk itxaso dantzertin. Sango nuke Euskal Herrian ditugun beste eskola batzuk ere badaude, Nafarroak antzerki eskola adibidez Iruñean, baina egia da, Euskal Autonomia Erkidegoan agian bi eskola nagusiak edo izan daitezkela, ez? Zer ikasi duzue, zer eman dizue bertan ikasitakoak? Nei dantzertik ate asko irekizizkian antzerkiak zuzkan aukera ezberdinak ezagutzeko. Netzako ez ezagunak zianak, eskura eukin ditun, eta hori beste mundu batzuk irekitzu zaizkizu, eta jakin-mina sortze dizu. Eta taen, Bai? Ez dakiz gertatzen den, itxasori hobeto entzuten diogu, ez da batzutan? Bai, ez dakit oso ondo zergatik entzuten dugun itxaso eta ez dugun entzuten Omar, baina saiatuko gara konpontzen. All you ever gotta do is be a good man one time to one woman. You're gonna be the end of it. I know you got more tears to shed, man. So come on, come on, come on, come on, come on. Omar, saiatu pixka bat urruntzen, segia da itxaso oso ondo entzuten dugula, eta zu ez hainbeste, ekibo oso ondo zergatik den hau, baina, ea horre galdera entzuteko, edo erantzuna entzuteko moduan gare. Ez dugu zure erantzuna entzun, gaina uste dut hor sakon aritu zarela, baina barkau ez da entzun. Ez, taen kriston aukera egin nutzela, gauza... azkenen bi kuatrimestre egiten die urtero eta kuatrimestre bakoitzan muestra bat egiten da, orduan bukatzen dezunen 6 muestra egiten dituzu. Orduan praktika aldetik oso esperientzi politia da, gaina irakaslek beti izaten dien metodo berri bateko, teknika diferente bateko, orduan nahi oso politia iruditzen zaian. Gaina talde oso politia egin genuen klasen bertan eta hortik atera zen kalte kolektiboko obra bat sortu genuen, eta... Arrakasta handia izan duen obra, ez da? Edo, nik entzun dut, ikustera joan den jende guztia zoratzen atera da. Hori behintzat entzun dut. Ez oso politi izan zen, azkenen pabelloneko antzerki brebeko, antzerki laburreko lehiaketako ingen nun. Eta premio bat irabazi genuen, berrie, interpretazio kolektiboi garrantzi ematen diona, eta hori oso politxe izan zen guretzako. Azkenen hor daukezu Ramon Barea zure talde berri eta zitze egiten, eta emozionauta ateratzen zea, ez? Oso ondo, eta bain badauzkegu emanaldi batzuk badauzkegu egiteko, eta urte bete eta gero eukitza bain di, seinale hona guretzako. Bai. Esaten nuen. Ea data horiek nahi baduzu aipatu ditzakezu eta guk ere agendan gordeko ditugu eta aipatuko ditugu. Gainera uste dut talde horretako beste kideren bat ere laizter hemen izango dugula, gonbidatu bezala. Guaingoz otxaien 17 daukeu, justu pabelloneko
emanaldikukotakon urrengo astean Donostian izango dugu. Nago ziur goindik, ez digute konfirmatu uste tokie, baino badago. Adi egongo gara orduan, eta aipatu duzue Pabillon 6ko emanaldien ondoren. Bueno, gaur estreinaldia duzue, asteburuan euskaraz arituko zarete, ondoren etorriko da gaztelerako bertsioa, baino konta iguzue, egun zoragarriak, 6 aktore, okerrezpanago 16 esketxe ezberdin, kontatu pixka bat nola izan den lan hau, eta zer den zuentzat gazte konpainiaren parte izatea, ezta? Nahi baduzu Itxaso? Bai. Ba hori, ondo esan dezun bezala, 16 esten ezberdin ikusiko dira, eta bakoitzian pertsonaia ezberdin bat landuko dugu. Hemen udaran dago kokatua historio txiki guzti horiek, baino hori, oso divertigarria da, oso dinamikoa, baita ere edukiko ditu momentu dramatikoak, bai, hor badaude momentutxo batzu, pixka bat hankak lurrean jartze dizkigutenak edo hausnarketara bideratzen digutenak. Eta, jolin, olako obra batian parte hartzain beste pertsonaia egiten hain modu oso azkarrian, egia esan oso aberasgarria izan da. Bai, baina, netzako reto bat izan da, hain naturalista izatea estiloa. Azkenen pertsonaiak bai juten die, igual ez da pertsonai erabat konstruituta izan behar, sino Omar izatea situazio hortan, eta hori zaila da, azkenen, bai. Aipatu duzue rol ezberdinak antzeztuko dituzuela, zuari zinen pixka bat hor Omar aipatzen ez, Omarretik ere badutela pertsonaiek, nola landu dituzue, eta normalean horrela lantzen dituzue, edo Omar aipatzen zenuen naturaltasunarena erronka bat izan dela, ikusi zaitugu Markelekin batera, Markel Sainzekin bideo batean, ez dakitzuk klaun erantz edo hortik joera duzun, edo, baina kasu honetan nola sortu dira pertsonaia hauek? Justu nire kasun ni denetatik ikasi dut eta dena gustatzen zaitik esan. Ez dauket metodo bat justu beti klabea izaten dena niretzako. Segun pertsonaiak nolako dien, hortik ematen dut, baina niretzako prozesua izan da lehenengo ondo ulertu testue, ondo ulertu zea edan gertatzen eszena bakoitzen eta hortik aurrea bakarrik ateratzen da, esan bastante erreza gintzitzaigun, gaina itziarrekin lanen gozada bat da. Dana, ez dezuna ulertzen beak esplikatzen dizu eta batzutan bea sorpresa ematen diozu zure proposamen batekin eta onartu ikizu oso errez eta hoi oso politxe da laneako. Bai. Hori da, ni berdin. Egia da testuak ematen dizula informazio asko eta lehenengo gauza izango litzake ulertzea hori. Eta gero ikusi, probatuz, egoera asko ez ditugu bizi. Guk, ez ditugu bizi, ez da gertutik ere. Eta orduan, paper hori hartzea, ikustea ean nola iritsi emozio hortara. Eta bidaia politia izan da, eta esan duen bezala Omarrek itziarren eskutik jutea, eta baita ere, gure artean, gure komunikazioa dotea, ikustea nola nondik besteen iritzia jasotzea, eta hori oso lagungarria izan da. Ez dakit badakizuen, baina guk gonbidatuak lotzen zaituztegu galdera baten bidez, jakinda nor izango den urrengo gonbidatua, eta joan den astean hemen izan genuen Amaiur Luluaga dantzaria, eta utzi du galdera bat zuentzat. Kaixo, bikote, ez zaituztet ezagutzen, baino, dantzan adinaren historia beti da deabrutxo bat ez dela, ez? Urteak aurreinala, badirudi dantzari zaharrak, ez diela existitzen, ez da? Galdetu nahi nizueke, ea zuek, antzerkitik eta baita dantzatik ere, nola bizitzen dezuen adinaren kontu hau. Ea deabrutxo badan, edo esperientziak gehitzen duen, ez? Punxu bat, bioi. Zebaldera. Eta zaiare, bai. Bai, oso zaile. Hau... Nik 32 urte dauzket, eta jaen naiz hain gazte konpainian sartzeko, baina justu sartu naiz, nire ustez.
castinga egiteko, esan nun, venga, bota, eta ja ikusiko dugu gero, eta, bueno, ni guendik gazte sentitzen naiz. Dantza egiteko ere bai, guendik ikasteko modun nago, orduan, azkenen, ez? Bai, adina beti da hor presio bat, nik esango nuke. Gaztetasunak asko erakartzen du, eta bai, nire ustez, baina, bueno, claro, nire ustea eta nire iritziak, hemen igual ez du gehiegi aportatzen edo, bueno, baina bai iruditzen zait, gero, zartasunak, adinak, bai transmititzen dula zerbait berezi, eta gaina, eski ezin diogu uko egin adinari, denbora pasatzen da denontzako, eta nik uste dut hori bai borrokatu behar dela, eta informazio hori azalak ematen duna, pertsonak ematen duna naturaltasun hori borrokatu behar dela edozein tokitan, eta ezin dula izan inoiz muga bat, ezin du izan inoiz ez adinagatik ez da, hau da, aktorea zea, zenbat, zer representatu behar duzu, paperean sartzea, jazta, ez gaztea izateagatik edo azala ezakin nola ukitzagatik edo ezin du izan arrazoi bat paper batean hartzeko. Ez gaina nik uste eta adinak asko lagundu daikela, pertsonai batzuk ulertzeko ere bai, eta situazio batzuk ulertzeko 20 urtekin ez dituzu bizi, 30 urtekin bizituzun gauzak, orduan esperientzia hartu behar dan tokin erabiltzeko, eta nik uste hori bizitzan politena dela. Bai. Eta zuek zuenean lortu duzuen esperientzia hori guztia ere zabaltzen saiatzen zarete zuen eskoletan adibidez, imaginatzen dutez. Ikusi dudanez, Marga Altolagirreren eskolan biak aritzen zarete. Lehen jarri dugun bideoan Omar, zu Markelekin bertan ikastaroren bat ematen aritu zara, ez dakit oraintxe ere ari zareten. Konta iguzu pixka bat nola bizi duzuen hori ere bestaldetik, ez, irakasle zareten horretatik, eta gazteei adibidez zer transmititu nahiko zenieketen antzerkiaren mundu honetatik. Nahi oso raro egin zait, intzaian bortitza bezala, ez? Justu aurrek urten ikaslean nintzen, eta aurten irakasle naiz, eta nik ez dauket espezialidade oso espezifiko bat. Orduan, sartu nintzen pixkat jakin gabe ze akutsi behar nien pertsona hauei, eta baina adin desberdineko bide. 14 urteko gauzket, 40 urteko dauket, pixkat diferentea niretzako, baina nik eta Markelek eta nik beti estilo diferente aukideu, oso ondo ulertzen geha, baina diferente geha, eta beste toki batzutik ematen dira gauzak bion artean, orduan, bion artean libro egitea, eta nahi personalki iruditzen zate oso importantea entzumena lantzea, eta momentuek gozatzea, hiltasune bari badau ere, momentuek garrantzitsu edala, eta tensioa sortzeko, edo kentzeko, edo ulertu behar diela momentuek. Nire bai, hori, Margan eskolan duak dauzkat, eta gero Lezon ere horra eskolan emate ditut, baina hauek txiki ematen dira eta antzerki klaseak, eta bietan kointziditzen detena da behaien proposamenak eutxi eta hortik ea zer sortu daiteken. Nahi dut beti espazio seguru bat sortu, ideia bakoitza errespetatzeko eta hortik ikusteko ea noa iristegean, eta izateko zerbait limiteri gabe, eta hortik behaien ideiak indarra hartzeko eta ikusteko ea. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late. Oso erantzun politiak eman dituzue, eta niri ere hausnartzeko eman dit. Eta ja amaitzen ari gara, eta gaur estreinaldia duzue. Ez dakit nola zaudeten estreinaldiaren aurrean, ez dakit ohiturarik baduzuen edo zerbait pentsatu duzuen aurretik, nik lasaitzeko zerbait behar dut edo nola zaudete? Ni pertsonalki beti
10 minutu leheno jartzen naiz urduri. Lasai nago guain, baina eguneko gozatzen, osea, azkenean bilera batzu dauzket, gozako dauzket, ikeko okupauta nago, ez da, nago hortaz pentsatzen guaindik, momentu etorriko da, eta gozatzeko momentu etorriko da. Baina aurreko astetik ja loin gabe nago, oso urduri, eta baino baita ere gogotxu. Bikote, kakapila emanaldiarekin, estreinoarekin, eskerrik asko guretzat tartetxo hau hartzeagatik, eta jarraituko dugu elkarren berri izaten, zuen emanaldien berri ematen, eta Eurrengo kafea hemen, aurrez aurre hartzen dugun, behintzat itxasoketa guk, eta zuri Omar, ez dakite, usainarekin gozatzen utziko dizugu. Nikin goizuet kafea. Zain asko, bikote. Zorte hon, kakapila. Eta aurrera egingo dugu eta gaia zertxo baita aldatuko dugu Gazako zerrendara, Palestinara begira jarriko garelako azken minutu hauetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bihar urtarrilak 20, larunbata Israeli boikota, desinbertsioak eta zigorrak BDS kanpaina bultzatzen duten eragileek hainbat mobilizazio ditu dituzte Euskal Herrian eta Estatu Espainiarreko gobernuari eta gobernu autonomikoi eskatzen ari zaizkie Israelekin dituzten harreman diplomatiko, instituzional, ekonomiko, kirol eta kultural guztiak eten ditzaten. Espainiar estatuko gobernuak eta autonomia erkidegoetako gobernuek Israelekiko harreman oro etetea alegia. Bilbon izango da konzentrazio horietako bat, bihar larunbata eliptika plazatik abiatuko da moiuatik, 12:00 bihar bertan berriztik olako eta plazatik eguerdiko ordu batetan Iruñan Antoniunitik, arratsaldeko 5:00 Gasteizen parlamentotik, arratsaldeko 6:00 Eibarren Untzaga plazatik arratsaldeko 6:30 eta Tuteran Foru plazatik arratsaldeko 7:30. Aurelio Legarreta, Ayalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi. Mobilizazio eguna Palestinako okupazioaren aurkako estatuko elkartasun sareak bultzatu du eta egunean zehar beste mobilizazio batzuk deitu dituzte Espainiar estatuko hainbat hiri eta herrietan. Geldi dezagun genozidioa Gazan, armen, merkataritza eta Israelekiko harremanak eten hori da mezua eta mobilizazioak esan da bezala, bihar hainbat Euskal Herriko tokitan izango direnak. Gur gaurko saioa agurtzeko ordua badugu, Oiana Maritorenak enbe, datorren ostiralera arte. Datorren ostiralera bai. Eta zuek entzule plazar baduzue, astelenean goizeko 10:05 hementsi izango gara, oraintxe informazioaren txanda eta asteburuaz gozatzen hasteko unea ere bai, beraz, ondo pasa asteburuan, eta astelener arte, aio! Aurelia Candes López, Clara. Keep calm and bigarren kafea.